Hone daukan berezitasuna da, batetik orografia, inguru giro urbano batean zailagoa da olako bat antolatza, baina horazen bi tunel egisten duten arroila bat, eta tunelak itxita zegoaten arroilaren kontrol osoa eta nahi zuten guztia egin ahal izan zuten hor. Eta gero da, etaren aurkako operazioetan luzeena, inoiz izan den luzeena, 20 ordu iraun zuen, 20 ordutan gauza asko egin litezke, gauza asko planeatu, planifikatu, eta gero lehen aldia izan zen, eta azkena komando bati suizidio intento bat leporatu ziotena. Beste ziren kaso individualak, basa jaun, beha bakarrik agertu zen, Geresta beha bakarrik agertu zen. Sinestez zina zen guztiz, etaren komando batek alako erabaki bat hartzea. Inoiz ez dute hartu izan eta gerostik ere ez zuten inoiz hartu, gaina prestatuak zeuden. Ziren esperientzia handiko militanteak, urteak zeramatzatenetan, prestatuak zeuden bai armak erabiltzen, lehergailuak prestatzen nolabait esateko disiplina militar batean mugitzen ziren, segurtasun neurri handiak hartzen zituzten. Gerra bat aurrera zeramaten eta prest zeuden gerra horretarako. Suizidio ez da aukera bat, horrela prestatua dagoen jendearen artean. Guk bersio ofiziala gezurtatzeko zantzu asko aurkitu ditugu, batzuek sumarioan bertan, sumarioan esaten zen Piris zauritu zuten Guardia Zibila, odol putzu handi bat utzi zuela, odol asko baldu zuela, eta sumario aztertuz inongo dokumentutan ez da agertzen odol putzu horren aipamenik. Ebakuntza ere egin zioten oso sinple izan zen, etzen larria, orduan ez da egia joan zirenik ospitalera eta arroila utzi zutenik. Han bestalde antzegoen Holandako kazetari bat, kasualidadez, emakume bat, Marian Usken, berarekin hitz egin dugu, eta berak ere liburu bat atea zuen horretaz, nederlanderaz itzuli dugu, eta berak esaten du, ikusi zituela Guardia Zibilak, gazte hauei fusilakin tiroka, jarraika, atzetik jarraika. Eta nisana igo, eta nisana atzetik jarraika etorri zela, bera gaiek topo egin zuen lekuraino. Beraz ez dute utzi atzea eta atzetik etorri dira nisanakin. Eta Marianek esaten du, militante hauen hitz egiten ari nintzela, nisana etorri dago gana eta militanteak sasiatan eskutatu dira. Beraz, lehen momentutik badakiten non dauden eskutatuak. Refersuak itxoin eta atxilotu egingo dituzte oso erraz, pistola bana daukate bakarrik, kargadoreak utzi behar izan dituzte, eta Guardia Zibilak daude fusilakin armatuak, eta laizter garreko eliteko unidadekoak etorreko dira. Eta hirugarren froga da Germanen zauria, Rubenaje belaunean zauri badauka, atzean tiro badauka. Eta esan zen, tiroketa hortan eman zotela, baina holandesak ikusi du korrika da, datozela hirurak, eta korrika dozela hirurak, inorrez dago zauritua. Orduan, Germanen belauna arratsaldean zulatu dute. Atxilotu dutelako eta torturaren prozesuan. Eta gero beste zantzu bat, Jon Lizarralden pistolak bala bat falta du, teorian zen, beak bere buruari eman ziona, eta gero balistikak esaten du, Erbasen gorputzan dauden bi bala, eta Piris zauritu duen 3. bala, haiek Jonen pistolatik atea direla. Beraz, 9 eduki behar zituen, 9 bala, eta dauzka 12. Demostratzen da, kargatu intzutela, manipulatu intzutela, pistola horika. Etzekitelako, han falta ziren balak, gero Guardia Zibilen gorputzetan agertuko zirenik. Orduan, halako frogak lotzen joan gara, eta egin dugu rekonstrukzio bat, guzti bestelakua. Esateko, korkuerarena dena fikzio bat zela, erok asmatu zuten fikzio bat, krimen bat estaltzeko, babesteko, disimulatzeko, eta nolabait, errealitatean gertatu zena guk oso ondo josi dugu.